Pozgarria da benetan, hainbat erakunde, elkarte eta pertsona egotea gaur hemen tabakoaren kontsumari aurre egiten duten eta dugunon ordezkari moduan. Eta hasieran esan dudanez bezala getxon egitearren eskeroneko ekitaldi hau, gure herria ohitura osasungarrien eredu izan daitekelan ziurtasuna daukagulako. Beraz, eskerrik asko eta benetan aurrera jarraitu behar dugu denon artean horrelako plagin kontra lan egiten eta sensibilizazioan lan egiten batez be. Eskerrik asko ikastetxeei ere, ikastetxetako irakaslei eta tutorei eta programa honetan sartuta eta inplikatuta zaudeten guztioi eta beste erakunde eta pertsona guztioi.